ekitaldia hasi zenetik argi ikusi dugun familien ganako babesa eta laguntza beharrezkoa zela garatzean nolabait. Alde batetik ikusten genulako, denok ikusten dugula, ze ahaleginak eta esfortzuak egin badire edozein familia horrela eramateko, akaso honetan familia ugariak baldin badira ahalegin hori bikoiztu edo multiplikatu egiten da azken batean, ezta? Bestaldetik ikusten genuen argi eta garbi familien aportazioa alde gizalde horretatik ukaezina dela, eta azken batean denogatibo moduan gizarteo poliki zahartzen ari da, eta relebo hori, belarraldi berrien relebo hori beharrezkoa da garatzea, eta hortara ere bideratu behar ditugu instituzioek gure ahaleginak. Eta bestaldetik, gero legealdea hasi zenean, argi ikusi baldin bagenu, gero are gehiago 2008an krisia sartu zenean. Krisia denongan dauka eragin eta familia ugarientzako are gehiago, beraz, hori dela eta urte honetan, 2011 urte honetan, familiei orokorrean eta familia ugariei bereziki bideratzen ditugun laguntzak mantenduko ditugu. Hain zuzen ere, toki gobernu batzarretik pasain dugu espedientea eta diru-laguntza zuzena jasotzeko tramitazioa martxan jarri dugu. Apirilaren batar arte zabalik dago epea eskakizunak aurkezteko udaletxean, eta aurten ere mantendu egiten dugu 90.000 eurotako kopuru orokor hori. Baina kopuru orokor horri gehitu behar zaio urtero ere hezkuntza gastuei aurre egiteko bideratzen ditugun diru laguntzak, kasu honetan 2011 urtean dagokionez 175.000 eurotako diru laguntzak izango dira, eta gehitu behar zaio ere udalak prestatzen ditu eta hainbat zerbitzuetan aurreikusita duten bonifikazioak eta eta kasu honetan ketxo kirolan matrikulatzeko edo sartzeko edo musika eskola matrikulatzeko kostoi aurre egiteko ere bonifikazioak aurreikusita daude, eta kasu honetan adibidez ludotekan sartzeko edo udal kolonietan umeak sartzeko ere aurreikusita daude bonifikazio berezi batzuk, ezta. Beraz, nik azpimarratu nahiko nukena da, azken batean legealdia amaitzen dugula, mezu efektibo hori, benetazko laguntzaren mezu hori mantenduz, eta azken batean familiei orokorrean eta familia ugariei bereziki laguntza eta babesa hori mantenduz, eta etorkizuneko konpromisoa argi eta garbi